Gazte Got Talent ideia lehiaketan parte hartzeko asmoarekin batxilergoko eta lanbide heziketako 50 ikasle inguru bildu dira enpresagintza fakultatean Oñatin. Hauek enpresen erronka desberdinei irtenbideak emateko ideia garatuko dituzte. Gazte Got Talent da batxi biko ikaslei zuzenduriko ideia lehiaketa bat enpresa munduarekin zerikusia duena. Azkenean guk egin duguna da enpresa ezberdinekin egon, Baloreak Mendian, Erreala, Guatxabal, Atlantikaldia Festivala, bildu ditugu hainbat enpresen erronkak, horiek ekarri ditugu gure taldeetara eta lantzen ari dira proposamen ezberdinak. Proposatutako arazua da Loreak Mendian gure dauela bere denda fizikuetan gehiago saltzia interneten biharrian, eta proposatu ditugun ideiako ingoz izan die ekitaldi txiki batzuk antolatzia dendan. Influentzia dukun pertsona bati eskaintzia eta produktu hori publikatzia ez, edo publizitatea itxia. Eta desfiliak beba itxia. Denda barruan izango zen, itxia desfiliak ekitaldi horrek izango zen. Gero ez da izango zen, denboraldi berrietan, temporada berrietako erropa esklusio batzuk ateratzia, batez be gehien saltzen dien produktuen artean. Adibidez, sudaderak eta kamiseta esklusio batzuk ateratzea bakarrik dendan saltzen dienak. Guk are Atlantikaldiana, dala musika festa bat. Eta orduan pentsatu hau ez zentratzia bakarrik segmentu batian, osea ez pop edo rock bakarrik, baizik eta genero desberdinak egunetan banatuta eta orduan etortzia jendia nahi dauen generoa entzutera. Gero fama gehiago ematia, adibidez influencerrak edo famatuak ekartzen, eta hori eta gero holako gauzak eta sozioak bilatu eta holako gauzak. Bai, helburua da, eurandako benola askontzat erraminta barrixa dan, eurei lagunketia, dakoin galdera guzti horreiri pitin bat irtenbidea emuten, eta pitin bat dakoin ideia guzti horreik sailkaketan lagunketan. Haukegu da, ze izango zen gure enpresa, gure ideia, hemen bezerokin erlazioak nola jauko ginen bezeroetara, ze bezeroi zuzenduta egongo gehan, eta hemen zeinekin ingo den lana, zein bar den lana hori proiektu aurrera eramateko, ze rekurtso behar ditugun, eta hemen beren ja dirun kontua. Ze kostu dauzkeun eta diru iturrik. Eta ingo deuna da gazteengan kontzentrau, beraientzat aktibidadek jarriz taola. Alde batetik jarriko dugu musika, talde ezagunak ekarrizta baita inguruko herri txikitako talde txiki aukera bat emanez eta Atlantikaldin jotzeko aukera emanez. Gero pentsau dugu euskal kultura bultzau nahi dugunez bertsolaritza saiok ere jartzea eta jinkana batzuk, loiteko aukera eta pentsau dugu batez ere zuzentzea umei. Azkenen asko, egun horretan gurasok azkenen umei esker moitzen dielako askotan. Eta batez ere, dena ipauko dugu, baina batez ere umei zuzenduta ingo dugu. Eta, goazerineko eskoko diegu publizitatea itea behaien programan, ekarriko ditugu Peritxe eta Porrotx, espuma festa ingo dugu, jinkana moduko bat eta holako gauzak.